kaixo lagunok, Pepino naiz badakizue ez da ezagutzen nauzue. Uste dut, Andresek esan zizuela irakurtzeko. Egunero, Pitintxa bat bihurria dela. Baina irakurri behar duzuela. Irakurri duzue Ontsoren historioa? Badakizue, hartza bat zen, neguan joan zen bereko basurora, eta gero, udaberrian ez datu zen eta lagunekin joan zen. Eta lagunek abestu zioten, zorionak Ontsori urtebetetzea zelako. Nik irakurriko dizue, bai? Ados? Ontso hartzaren zabela zarataka hasi zen. Hau gozea, denetarik jantzuen. Neguko lehenen urteak iritsi zerenean pelutxezko hartza hartu eta etzan egin zen neguko loa egiteko. Bai, ohera joan zen, baina udaberrian ez datu zen, ez da zaitez Ontso, udaberria data. Eta badakizue, hartzak, udaberrian ateratzen direla. Gainera, gau, zure urtetetxea da Ontso, azaldu behar dozu. Hori esan zion Zistrin saguak, gogoratu, sagu hori Ontsoren laguna zela. Ura entzunda, zutitu egin zen Ontso, eta atarira irten zen. Gora begiratu eta pozik jarri zen, eguzkia ikustean. Eta behi larrua jantzi, eta herrirantzaketu zen, animalien mozorro jaira. Eta ehunka animaliak, zorri ondu zuten. Klaro, Ontsoren lagunak zirelako. Bai astoa, bai urtsintza, guztiok. Oie, eta diketatxoak egin dituzue? Gogoratu egongo garela, agur lagunak!